Zorionez, beti ekartzen ditut bi. Baloratzeko eta iritzia emateko adverbioak. Aupa, adiskide. Denongi? Aurrera ba. Gaur, gertaera bat kontatzen ari zaren bitartean, gertaera hori baloratzeko edo horri buruzko iritzia emateko moduak ikasiko dituzu. Atzo, entrenatzera joan nintzen, eta zoritxarrez kolpe bat hartu nuen. Zorionez, gaur ondo nago. Eta zuri, horrelako zerbait gertatu zaizu? Eki eta Beñat igerilekuan daude, entrenatzeko prest. Baina Beñati bainu jantzia ahaztu zaio. Zer egingo dugu ba? Zuk igeri egin. Eta ni etxera joango naiz. Baina bueltan etorriko zara? Etxera joan eta buelta? Ez. Ez dit denborarik emango. Gaur ezingo dut entrenatu. Lastima. Pena da, bai. Zorionez, beti ekartzen ditut bi baino jantzi. Gauzak kontatzen ditugunean zerbait ona edo txarra den adierazteko adverbioak erabiltzen ditugu. Zerbait ona dela esateko zorionez adverbioa erabiltzen dugu. Adibidez, zorionez ondo nago. Zorionez beti ekartzen ditut bi baino jantzi. Zerbait txarra dela adierazteko zoritxarrez eta tamalez erabiltzen ditugu. Zoritxarrez ezingo dut zure jaira joan, lana dut. Tamalez gure alaba gaixorik dago eta ez naiz bilerara joango. Gauza bati buruz iritzia ematean zalantza eta ziurtasuna adierazteko aukera dugu. Zalantza adierazteko agian eta behar bada adverbioak erabiltzen ditugu. Agian ez naiz partidara joango, ez dut oraindik sarrerarik lortu. Behar bada ezingo dizut askorik lagundu, baina prest nago. Eta ziurtasuna adierazteko ziur eta jakina erabiltzen ditugu. Zure lagun artistak asko daki arteaz. Jakina. Gaur ez, baina bihar elkartuko gara, ziur, egon lasai. Aukeratu erantzun egokia. Zein da egokia balorazio positiboa egiteko? Zorionez ondo nago, ala zoritxarrez ondo nago. Zorionez ondo nago. Zein da egokia balorazio negatiboa egiteko? Zorionez ez naiz zure jaira joango, lana dut, ala zoritxarrez ez naiz zure jaira joango, lana dut. Zoritxarrez ez naiz zure jaira joango, lana dut. Zein da egokia balorazio negatiboa egiteko? Tamalez alaba gaixorik dago eta ez naiz bilerara joango, ala zorionez alaba gaixorik dago eta ez naiz bilerara joango. Tamalez alaba gaixorik dago eta ez naiz bilerara joango. Eta zein da egokia ziurtasuna adierazteko? Gaur ez, baina bihar elkartuko gara, ziur, ala gaur ez, baina bihar agian elkartuko gara. Gaur ez, baina bihar elkartuko gara, ziur. Adverbioek balorazioak egiten eta iritziak ematen laguntzen digute. Balorazio positiboa. Balorazio negatiboa.
zalantza. Ziurtasuna. Agur, adiskide, laster arte.